posgarri sukoia kargatzeko metodoa. Lehenik eta behin, lan hau egina hasi aurretik, ingurunea baliza hauekin identifikatuko dugu. Baliza hauek aldi bateko ingurune sukoia dela adierazten dute. Ingurunea egoki aireztatuta egon behar da. Ez badago, ATEX ventiladore bat erabili dezakegu 5 metroko kable minimoarekin. Denbora oro, detektegailu elektroniko bat martxan izango dugu, eta bere seinale akustikoa alertan jarriko gaitu. Ingurunea kutsatzen ari delako. Ekipoa posgarriarekin kargatu aurretik, mangera guztiak hutsunean jarriko ditugu. Gainera, posgarri botila pisatuko dugu balantzan, eta referentzi bat izango dugu. Batzutan, balantzaren bateria agortzen bada, referentzia sartu dugun posgarriaren kopurua galdu egiten dugu. Behin, botilaren pisua apuntatu dugunean, 0an jarriko dugu, eta giltza irekiko dugu. Eta presio ezberdinak direlako, kopuru gehiena barrura sartuko da. Balantzan begiratuko dugu, ze kopuru sartu da, eta iristen denean nahi dugun kopurura, makinak daukan kopurua, itxi egingo dugu botila, itxi egingo dugu manometroa. Mangeretan, posgarria gelditzen da. Horrelako sistemak izan ezkero, makina elektrikoki konektatu, hotzean jarri dezakegu, likidoko giltza itxi, eta konpresoreak posgarri guztia jasoko du. Guztiz jaso aurretik, konexio azkar hauekin deskonektatuko gara. Eta ireki dezakegu giltzak, eta sistema posgarri kopuru guztiarekin geldituko da. Ez ahaztu, babes pertsonaleko ekipamentuak denbora oro jarrita ukitzea.